Oen bai. Ibarrera guaz. Aiana, hau June, martzak erosi duzu? Bai, justo neskarekin egon naiz hitz egiten orain, eta kanpaina egunerako prest, 15erako prest. Beraz dena prest, ez? Ez dira, bideoak geratzen dira zurionia. Justo alaitzekin egon naiz hitz egiten lehen, zer galdetu dut aber BTV-ko poltsak aber nola lortu aldituen, eta ja saldu diot. Pientza telebistako emailera 2019 urtea agurtuz bideo bat bidaliz, sosketa sartu daiteke. Gainera supererreza da sosketa, berez, 5 bietatik batek saria jasoko du bai. Ba, hori da. Ea animatzen da jendea. Ja. Bueno, June, agur! Eta bat botatzera, hendik liatu eta ondoren gozatzera.